titulu homologatuak lortzeko ikastaroak, autoikaskuntza taldeentzako ikastaro berezia. Aurtengo berrikuntzak, 4 eguneko biorbueltartiko ikastaroak izango dira. Batzuetan zaila izaten da euskaltegian ikasitakoa kalean erabiltzea. Horretarako Gasteizko AEKak egingo dugu programa burutzen. Gure ikasleentzat ez ezik, beste Gasteizko hiritar guztientzat ere ireki. Eskaintza honen barruan kokatzen ditugu neguan eta udaberrian egiten ditugu barnetegi txikiak, eta ikasturte osoan zehar burutzen diren tailer, hitzaldi eta ekimen desberdinak. Musika, kirola, gastronomia, ikus-entzunezkoak, bertsolaritza, literatura eta abar izaten dute arrakatzen. Ikasturte honetan gainera, 2015ko martxoan, 19. korrika ospatuko dugu eta horrekin batera egingo dugu programa. Korrika kulturalarekin osatuko da, ekainera arte iraungo duen egitarau oparoa eskainez. Matrikulazio kanpaina honetan Gasteizko pertsonaia berezien laguntza izango dugu euskara jantzitan. Joan den ostiralean horrelaxe ikusi ahal izan genuen Zeledon balkonadan, eta esan digutenez, horrelaxe ikusiko dugu datorren ostiralean Inazio Aldekoa Florida parkean. Baina kanpaina parte hartzaia nahi dugu, eta horretarako sare sozialen bidezko jantzi euskara argazki zaparrada ekimena antolatu dugu. Euskarazko leloak kamisetetan, tatuajeetan, azalean malgututa. Ikusi nahi ditugu, eta jakina, Gasteizen zehar zaindari ditugun pertsonaiei, argazkia egin eta gero, igo Twitter bidez, jantzi euskara traola erabiliz, edo Facebook kontuan jarri Gasteizko AEK etiketatuz edo bestela bidali egingo aldugu abilduaeka.org elbidea. Kanpainaren aritik, irailaren 18an ostegunean, matrikulazio jaia antolatu dugu Urrezko Zeledoien plazan, Postetxeko plazan alegia, arratsaldeko 6etan. Kiramen magiaz gozatu eta jantzi euskara ekimena ezagutuko dugu, eta bertan, matrikulatzeko aukera ere izango da. Kanpaina amaitzeko irailaren 23an txirringan martxa antolatu dugu arratsaldeko 6etan, Amilkarra plazatik. Makineria guztia martxan jarri dugu, eta kanpaina nazionalaren lemak dioen bezala, zatoz ekara eta erabiliz ikasiko duzu euskara. 30 urteotan gurekin euskaldundu diren 50.000 herritarrek bezala.